Zabalek. Oier eskuinez jarri da, bere nahiko moldatu da, ikaragarri eman dio Juanek. Garri, bai. Sekulako bizitasuna, pilota horrek. Bolea oso ona, Jaso, beste bolea bat, motzean, Jaso Aimarrek. Dantzan darabiltza aurkariak, Juanek. Goñik ezker hormara, ongi Mendizabal, oso ongi. Zazpira. Bolea eskuan erki sartzen zaiok, Bai, alde guzita, baita ezker gantxoare, haide galantak ematen, Bea jartzen ritmoa, oso bizi jokatzen. Harri. Goñik berriz ere baztertu, ongi Mendizabal. Bilado Aimar, gantxoa ez da inona izan, Punpalaster, erki moldatu da Juan, ez erraza zelako, ez du gozatu Mendizabalek eta orain atzera gaetorri behar. Bolea luzea. Txokoan, Irujok, Jaso Aimarrek. Erki Fernando. Herriz ere baztertuz, oso ongi Mendizabal. Irujo sartu da, emanez berriz ere. Goñi. Berroi tamar pilotaka da, tanto honetan. Erki gozatu. Irujo sartu da boleaz. Goñirentzat txarra zikoala pentsatuta. Aimarrek errebote ingurura, lekua boti boleaz, eraman behar izan du azkenean, Irujok, ongi moldatzen da. Bai, itxusitu, pixkeat, Bai, pilota honen portabara aldatu duk, Bai, hasieran ez ziren batu baino, tanto atzuk, tanto oso rata, tanto atzuk jokatu izke behakin, eta botea itxusitu indek, botea onditu intzaio. Botea oso naturala erakutsi du lehenbiziko tanto haietan, baina orain berotu denean itxusitzen ari da. Ongi Goñi. Ongi Mendizabal. Atzelariak beren lanean ederki. Horrere kananta eman dio Juanek eraman. Aimarrek, keinu. Atzera Goñik. Boleaz. Jaso Mendizabalek. Oso ongi gainera. Bosteter dira. Indartxo Juan. Atzera orain. Hemen musika Juanek jartzen du. Kostatzen, aizaiak bukatzen, Defensa latza baitut, beste biek. Tantotan ez eraman dizkie. Aimarrek eraman duen ura atzetik pasatuta gero, ikaragarri zaila izan da. Irujo, kanpora! Urrundik sartu da eta ez dago denetan asmatzerik. 3-5. Zintzurra bustitzera ator. Oier. Aimar ere bai. Baina ez dute etenaldirik eskatzeko asmorik. Hor pilota zaila eraman du. Horri ere utzi. Alata guztiz bolean egitxo jotzen nahi dut, gaur, Hor pelota atzuk izan dizki. Sake luzea. Barruan. Eta Goñik. Eraman bai, baina kanpora. Sake zauxe orain arteko lehenbiziko tantoa. Aimarren pelota gaztiela ibiltzen baina. Zazpiko eta arrasto gotan egin, da diarre gotan egin. Begira.
Nola joan den, sakea ere arroa izan da, pasa izateko oso gutxi falta zuela, baina behira nola erantzun behar izan dion Fernando Goñik. Atano hirugarrenari metro terdi bat eman zioten, metro terdi gehiago lehen zuena baino, orain urte batzuk, baina ikusi duzuen nola joan den. Bilboko pilotaleku berriari ere 38 emango dizkiote. Ura ere ikusiko dugu, denbora asko baino lehen. Goñi ez du gozatu eta oso bote baku hilik. Oso bote kaskarra egin du pilota horrek. Ez dula bote naturala hil. Inundik ere ez, bote hori ez da parte honekoa izan. Jo ere ez du santu egin, baina al ere ez da hori parte honeko botea izan. 6-4. 163 pilotaka da. Oier berriz ere ez tarria freskatzera eta bide nabar Roberto Garziarino aholku emailearen esanak entzutera. Pilotaka ari gehien Irujok berak, 48, Aimarrak 41, Mendizabalek 40, Goñik 34. Erdiko sakeari ongi eutsi dio Oierrek gero txokora ederki Irujok hori ez du gurutzatu, baina orain ere zer nolako defensa erakutsi duen. Aurreneko oso zaila izan dut. Oso zaila. Erremateare oso ona eta Aimarrek bikain eraman. Atzera Olaizolak. Erori egin da aurreko Orman. Ezkerka da bikaina Juanek. Hor, atzea bi pauso eman da, botea eman behar ziok. Hor minikera garritea zauzek. Eta bolea saiatzen guain arte gehiagi saiatu. Goñiren eskuinkada ere ederra, bederatzi terdian baztertu eta tanto. Ongi Fernando, oso ongi ere. Gai gortan pelotak agarra jodik. Fernando Goñi. Oso ongi luzatu du, bederatzi terdira eta gainera ezker Orman jarri beste askotan bezala. Iturriako gaztetxeko jarraitzaileak. Pankarta hori ekarri dutenak eta Oierren aldeko oiuak egiten ari direnetako batzuk. Maningo faltarik inork ez du. Begira, non jarri duen Fernando. Ezker Orman hiltzera, bikaina. 7-4. Irujoren sakea, lauterdian pumpa. Boleaz erantzun dio Aimarrek, ongi erantzun ere, Ormabikoa boleaz, Juanek eta tanto. Egarra izan dut, bidipa eta haundi eman bertzaio ezkarpa eta baita mane asko zatu, zaila de jokaldia oso, Hor irikitzea, boleaz eman da eta gero ibiltzea eta markatzea markatu bezala oso zaila dalako. Pilota horrela ibildadin haundi eman beharra dago. Bai eman ere. Miguel Galloso egin du, Xavier, Miguel, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer duzu?
Zara partidua? Ondo jardu, bastante ondo jardu batzen.